Abadiñoko Carmentxu, ai, neska polite zarazu, neska polite zariela, ai, urrindik agiri dozu. Urrindik agiri dozu, ai, Abadiñoko Carmentxu. Agustuen lehenengue, ai, San Pedro Mendexakue, etxatela jazduko, ai, orduko iluntzekue. Orduko iluntzekue, ai, Agustuen lehenengue. Oñatik, bai. Eta urtero etorten zari, badeko zu ohiturarik etorteko San Blasetan? Bai, batzutan torretan gara, eta gu hola feliz aliega. Santa Luzin Zumarra, eta hola, bai. Feliza urtero San Blasetara etorteko ohiturari dekozun? Bai, generalmente urte guztietan. Eta aurten segir ikusten duzu, inarren goiztxo da, baina jentea badabil? Bueno, goizatxu haue bada, eta ontsa etorri baino eskaen, ja, ontsa bueltatxo bat emoten, aber ze giro dauen. Eta apur bat danetarik ibilken zaria? Bai, danera, bai. Gero bokadilotxo bajan, da ederto. Amarretako amaiketako egin etxea joan horretik, ez da? Bai. Eta zeo zer erosteko ohiturari badeko zu, edo gehiago etorten zari ikustera? Ikusten mozo zer, bai, guzteten xetan, aero, bai. Baina bestela nolan erosten, erosi bioten, azetorri, baina... Bueno, da guaz dugu Maria Luisa Uriarte, Zamudio Errabera, eta atzean ikusten dugun poste honetako Ugasaba, ez dakit Ugasaba berra ondo ere bilita dagoen? Ugasaba banaz, bueno, Ugasaba zan dau. Hainbeste urtegaz, hainbeste urteetan gatoz Abadiñora, San Blas egunian, bueno. Bueno, ez dakit, zenbat bokadillo eta zenbat talo ingo dozu esan egun honetan hemen, makina bat, seguru? Bai, makina bat, hori ze, egunek euri barik aguantetan badauzku, asko. Zuke, oindala urte askotatik ipinken dozu hemen postu hau, ez da? Bai, lehengo beste lekuetenan, Elixian ondoan, behetik, bai, hemen berton, plazan, urte asko, gehien. Eta Elizan lehenengo zipinu zen duenik, Eliza azpian zenbat urte joango ziren? 25-6 urte direz, lehengoz, hasi gintzineo. Eta arrezkero urtero? Urtero gatoz. Eta zuk bertatik bertara ezagutu duzula azoka, asko aldatu da honetan urteetan? Bai, asko aldatu da, claro, hori normala da, herri guztietan kanbietan direz, eta zerean, bueno, bai, etxarrerako ez, hobetodorako. Eta baserri mugimendua, baserriko bizitza bede hartu ezagutzen duzu, Zamudio inguruan baserria dozulako, ez dakit baserri mundu asko aldatu da, ez dakit onerako txarrerako zelan ikusten duzu egoera? Bueno, oin egin da behar asko eta gitzi iribazi eta horre gauzetan, bueno, danotekuz eta, aurrera. Urtero etortenaz enaz bizi hemen baino, baina urtero etortenaz. Eta, segiro ikusten duzu, ez dakit oinarrentan ikusteko denporarik eukidu zuen? Bai, ongara apur bat beixek eta holan ikusten, eta, oin ondino jende gitxi da, ondino goizea da, eta ikusi leike. Eta ikusi bakarrik egiten duzu edo erosi bai zeozer gustau ezkero? Igual zeozer bai erosteu. Ondino ez du, frutak eta ez duz ikusi, baina, gero berandutxo hau igual zeozer jauziko da. Eta imaginetan dute abainontzako da, zua bainarra izan da, estimatu ingo duzula San Blas azoko da, importantetzat behi joko duzula, ez da, baserritarren aldeko bultzada lez? Bai, Abadiñoko batentzako San Blas egune oso egun importantie da. Eta, baserritar giro hau eta hori oso ondo dau. Guaz dugu Ageda Severio Segura Errabera, eta, urte desente daroa zu San Blaseta etortzen, ez da? Bai, 8 10 bat, 10 horrela, gutxi gora bera 10 horrela. Eta estia saltzen? Bai, estia eta, erlean inguruko gauza, printzipalki. Ze estimota ekarten dozu ez ba?
Bueno, udaberrikoa, akazi, gaztina toietan egina, milalorea, gero basokoa, txilarra, talarra duena, eta pixka bat txilarra purua ere bai. Eta estiaz ganera, estitik eratorritako produktua bai, ez da? Bai, estia duten kremak eta argizaria eta kandelak eta dana erlean inguruko gauzak. Bai. Imaginatzen du salmentan gainen urte batzuten gehiago, ez da batzutan gitxiago? Bai, giroak esan nahi du, eta gero jendea zenbat dirukin etortzen dan ere egoten da, zea, bai. Batzuetan ona ateratzen da, beste batzuetan erdi-purdi, bai. Bueno, olako azokak importanteak dira, olako merkatua bultzatzeko? Bai, hemen jende asko ibiltzen da, baina lehen esan duguna, urte batzutan hobeto, beste batzutan salbentak pixka bat bariatzen dute. Eta gero zuk aprobatzatzen dozu eguna, zeuk osteratxo bat egiteko da postoa ikusteko? Baita ere, bai, ointxe eginde txiki bat, eta bai, gustatzen zatek, giro politia egoten da badinon. Ai, San Pedro mendexakuen, etxatela jazduko, ai, orduko iluntzekuen. Orduko iluntzekue, ai, agustuen lehenengue. Santa Femiko zelaien, ai, laprasten jeheusi nintzen. Azurriken euen hausi, ai, maminen mailetu baizen, ai, Santa Femiko zelaien. Neure nobiaren ama, ai, asto baten jabedana. Astoak ekarriko txoai, etxean behar dauana, ai, neure nobiaren ama.